Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaurkoan, bi gonbidatu izanen ditugu gure platoan. Lehenengoa, CPN-ko Miriam Otxotorena izango da, eta bigarrena, Akzion kontra la Tratako Nagore Etxaburu. Hala ere, lehenago, has gaitezen betiko edukiekin. Ikusitzagun gaurko efemerideak. 1929ko irailaren 23an, Sigmund Freud, austriar sendagilea, psikoanalisiaren sortzailea hil zen. Bestalde, 10 urte beranduago, 1959an, Bruce Springsteen musikari estatubatuarra jaio zen. Horretaz gain, gaurko egunez ere, 1973 urtean, Pablo Neruda, txiletar poeta, 1971ko literaturako Nobel saria hil zen. Eta bukatzeko, irailaren 23an, baina 2006an, Malcolm Arnold, britainiar konpositorerik garrantzitsuenetarikoa, bai zinemarako musikan baita musika formalean, hil zen. Goazen orain gaurko lerroburuekin. Arratsaldeon eta ongi etorri gaur irailaren 23a osteguna, hauek dira Iruin herriak eta Nafarroak utzi dizkiguten albiste nagusienak. Covid kasuak 154 jaitsi dira, atalase epidemikoaren azpitik kokatu arte. Ene sindikatuak salatutu kostuak etengabe gora egin duten bitartean produktuen prezio aspaldi izoztuta daudela. Administraziori egoera itxogarria amaitzeko baliabideak jarritzala eskatu diote. Mozal lege aplikatuz Aroztegiko proiektuaren aurkako protesta batean sare sozialetan agenten irudiak argitaratu izana leporatu die ahotsa.info eta ekinklikeko langilei eta 600 euroko isuna jarri die. Nafarroak Life Nadapta proiektuaren baitan aldaketa klimatikora egokitzeko neurriak ezartzeko ikerketa hasi du 154 herritan. Osasuna eta AEK elkar hartuta hizkuntzen kudeaketa hobetzeko planaren epealdi berria adostu dute. Lizarrako 52. aintzinako musika astean 1600 ikusle izan dira. Hasi da ikasturte Iruñeko liburutegi publikoetako 18 irakurketa klubetan eta hoietako 5etan leku libreak daude. This Das euskaraz eta El niño que se escondía dentro de una caja de galletas gaztelaniaz aurrendako antzerki testuen lehiaketako irabazleak. Larun batean, Dansegi Ensemble taldeak kontzertu eskainiko du arratsaldeko 8 Atarrabiako kulturetxean. Nafarroko errege eta erreginen gorteko musikan oinarritzen da kontzertua. Aste hontako agenda errepasatzen jarraituko dugu. Bihar Chill Mafiak kontzertua eskainiko du Mutiloako kulturetxean arratsaldeko 8etan hasita. Larun batean aldiz, La Topadoraren kontzertuaz gozatzeko aukera izanen da 8etan Berriozarko entzunaretoan. Eta asteburu osoan zehar, ostiraletik igandera, Noaingo Zentzumenen parkean, Nafarroako 6. azoka ekologikoa ospatuko da. Jarrai dezagun gaurko komunikabideen azalak aztertzen. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Titularra, osasun publikoak pandemia amaitutzat ematen duela da. Horretaz gain, Nafarroak 2021tik 22ra 11.000 lanpostu inguru sortuko dituela azpimarratzen du azalak. Argazkian aldiz, mugikortasun ikasgaia jaso duten ikasleak ageri dira. Horretaz gain, Volkswagen gobernua eta batzordea plantaren etorkizunarekin bat datozela jakinarazten du. Gai aldatuz, Nafarroan 64 urtetik gorako 29.000 pertsona inguru bakarrik bizi direla aipatzen du. Bestalde, Auzitegi Nazionalak etako presoei buruzko 2 argitalpen itxi dituela ere jasotzen du. Eta bukatzeko, sexu infekzioak 2019arekin alderatuta 126 hazi direla nabarmentzen du. Diario de Navarrarekin jarraituko dugu. Titularrak, osasun publikoak Nafarroako pandemia egoeraren amaiera gertu ikusten duela dio. Argazkian, gutxienekoarekin ihes doazen Palmako biztanleak ageri dira. Horretaz gain, osasun sailak oraindik ez duela Jansenen 2. dosia gomendatzea erabaki aipatzen du egunkari honek azalean. Gainera, foru gobernua, Volkswagen eta enpresa batzordea etorkizuna aztertzen ari direla ere jakinarazten du. Bestalde, etorkizuneko Sarasate pasealekua euskarrien zain geratzen dela azpimarratzen du. Gai aldatuz, Miguel Ángel Riezuk Ines Artajo Diario de Navarrako zuzendari gisa ordezkatuko duela jakinarazten du.
Eta azkenik, kiroletan Betisek osasuna kalibratuko duela jasotzen du azalak. Pasa gaitezen gara ikustera. Nafarroako Osasun Publikoaren eta Lan Osasunaren Institutuak pandemia amaitu dela uste duela dio titularrak. Argazkiaren bitartez aldiz, Johnny Deppek saria kanpaina egiteko baliatu duela jakinarazten du. Horretaz gain, Audientzia Nazionalak Euskal Presoei buruzko argitalpenak zentsuratzen dituela nabarmentzen du Garak azalean, eta Zimadek Hendaiako erretentzio zentroa utzi duela ere jasotzen du. Bestalde, Euskal Herria Bilduk lakoari babes ofizialeko etxebizitzak erosteko eskatu diola aipatzen du, alokairu soziala handitzeko. Gai aldatuz, Txillardegi Foroan nabarmentzen du, hizkuntza politikari buruz hausnartzeko. Eta bukatzeko, azken arroken lehendakariz muertos eta ezpalak arituko direla jasotzen du. Berriaren txanda da orain. Homek airearen kalitatea neurtzeko irizpideak zorroztu egin dituela dio titularrak. Gainera, Zimadek zentroa utzi duela azpimarratzen du. Bestalde, Espainiako Auzitegi Nazionalak sorturen kalera info aldizkaria itxi duela jakinarazten du azalak. Horretaz gain, Markel Olanok ez dela berriro Gipuzkoako ahaldun nagusi izateko aurkeztuko berretsi duela aipatzen du. Eta amaitzeko, Eusko Jaurlaritzak eta Nafarroako gobernuak memoria arloan elkarlana sustatuko dutela jasotzen du. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusiak, osasun publikoak pandemia bukatutzat eman izanak zer esan nahi duen azaltzen du. Bestalde, gobernuak Nafarroako ubidearen azpiegitura eguzki panelez estali nahi duela jakinarazten du. Eta azkenik, Oihana Torregrosaren deklarazioak azpimarratzen ditu. Esanez, izadiren beharrak erdigunean jar ditzatela nahi dutela. Pasa gaitezen orain, gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak ikustera. Gaur, ostegunean, giroa lasaia izango da. Egunaren hasieran, barnealdeko zenbait lekuetan lainoguneak agertuko dira. Goizean, desagertuz joango dira eta zerua tarteka hodeitsu geratuko da. Erdi-mailako hodeiak eta goi-hodeiak izango dira nagusi, baina kantauri isurialdean behe-hodei batzuk ere ager daitezke. Arratsaldean, ipar ekialdeko haizea ibiliko da, Ebro ibarrean hego ekialdekoa. Temperaturak berdintsu jarraituko du. Eta bihar, ostiralaren hasieran, zerua tarteka hodeitsu egongo da, baina orduak pasa ahala, hodeiak gaienduz joango zaizkie ostartei. Arratsalde gau partean, han-hemenka zaparrada trumoitsuak bota ditzake, batez ere barnealdean. Goizean goiz, haizea aldakor ibiliko da. Egunaren bigarren partean, eki osagaitik finkatuko da, barnealdean hego ekialdekoa nagusi. Temperatura maksimoak igoko dira eta leku askotan 25 gradutara iritsiko dira. Orain, Zepaeneko Miriam Otxotorina etorri da gure platora. Kaixo, Miriam. Egunon. Zer moduz? Ongi, ongi. Asteburu hontarako, jarduera asko antolatu dituzuen noainen, azoka ekologikoaren bueltan. Nola doaz prestakuntzak eta? Nik uste dira dena prest dagoela, gutxi gora bera prest, eta lan askokin, baina pozik ospatu behar degulako 25 urte urren hau. Gainera hori 6. azoka izanen da, ez? Nafarroako azoka ekologikoa. Bai. Eta, aurten noainen eginen da. Bai. Ospatuko dugu Zentzumen parkean, toki oso polita dana eta ederra. Eta, ja 6. urtea egingo dugu, eta 25 urte horrekin lotu dugu, eta, ilusio handiakin. Ospakizun bikoitza edo izanen da. Bai, ospakizun bikoitza, eta, daukagu antolatuta gauza pila bat jai giro moduan, azoka eta erosketak eta gauzak ere egin daitezkenak, baina giro politan ikustu dut egongo dela. Eta adibidez, ze gauza egonen dira, ze antolatu duzuen? Daude aktibitate desberdinak, alde betetik egongo dira jokuak eta aktivitateak bai familiendako eta bai umendako, baditugu area desberdinak antolatutak, eta egongo dira ere bai hitzaldiak, egongo dira ekoplanak, txirrindularekin bisitatzea
inguruan dauden zertifikatuako enpresa batzuk. Badaukagu ere bai bertako animalien erakusketa bat, eta gero egongo dira gastroshow, musika, dantzariak, asteburu osoan zehar egongo dira ekitaldi desberdinak antolatutak. Eta zein da zuen helburua pixkat honekin, guzti honekin? Helburu horrekin egiten deguna da, Nafarroako ekologiko feria horrekin egiten deguna da erakutsi Nafarroan zenolako produktu ekologikoak ekoizten ditugun, ez? Eta pixkat hurbildu konsumitzaileari eta ezagutu nola ekoizten dugun, zer da nekazaritza ekologikoa, eta elkar trukaketa hori konsumitzailekin eta produktoren aldetikan. Benahen geroz eta gehiago ez, kontsumitzen dira bertako produktu ekologikoak? Bai, poliki-poliki konsumoa edo kontzientzia hartzen ari da gizarte aldetikan, eta gero eta eskaera gehiago dago ekologiko produktuena. Hori ematen dugu ere aukera ekoizle bezala, ekoizle gehiago ekologikoan sartzeko eta alternatiba bat bilakatzen gaur egun dagoen nekazaritza ereduan, ez? Eta esan bezala, aurten 25. urteurrena ospatzen duzue, imaginatzen dut 25 urte dagoetako ibilbidea oso aldakorra ez izan zela. Bai, poliki-poliki ari gira onditzen, hasi ziren 700 hektariakin, gaur egun gaude 60 hektariakin, baloratzen dugu oso positiboa eman den handipen hori, baina egia esan, Europatik etortzen diren nekazal politikoekin markatzen dutenak 2030 urtera eukitzea 125 lurraldea ekologikoan oso urruti dago Nafarroan. Ez gara iristen 7%, geratzen zaizkigu urte gutxi, eta nik uste dut hor Nafar gobernua eta hori bultzada handi bat eman behar diola eredu ekologikoari, ez? Hor eredu aldaketa bat eman behar da, eta bai PDR-en bitartez, orain eztabaidatzen nahi diren, arpakaren guzti hori, eman behar zaiola giro potolo bat, ez? Zein iruditzen zaizu dela bidea, trantsizio hori egiteko edo? Egin behar da trantsizioa, alde batetikan gazteak sartzen direnak nekazaritzan, bultzatu behar da ia gehiengo bat edo ia denak ekologikoan izatea helburu horietara iristeko. Eta beste alde batetikan, orain dauden nekazariak egin behar duzu trantsizio hori, eta hori lagundu behar da bi modu desberdinetan. Alde batetikan diru laguntzan bitartez, baina baita ere asesoramendua edo formakuntzakin eta ezagutu behar duten nola egin trantsizio hori. Dena denez, agian bizitza osoak nekazaritzan eman duen pertsona batentzat oso zaila izango da, orain bapatean aldatzea eredua? Ez zait iruditzen, hain zaila denik, segun ze sektoretan, segun nola lan egin duten, ze badaukagu nekazaritza konbentzionala deitzen diogun hortan, badira asko, gauza txiki batzuk aldatuta, posible dela trantsizio hori egitea. Beste batzutan, beste eredu intensibo direnak eta handi horietan trantsizio hori egitea zaila da, baina baita ere posible da, ez? Jun beharko ziren pixkat desintensifikazio batera, poliki-poliki eta denboran posible da. Igual animalien kopurua edo lurraren kopurua bestera batera kudeatzen, baina poliki-poliki posible da trantsizio hori egitea, laguntzakin, noski. Eta egingo da, ez? Orduan hori da helburua eta... Nik uste dut hortan egin behar dela lana, guztien artean egin behar dugu, bai Zepaenetik, bai Nafar gobernutik, Intiatik eta beste elkarte batzuk ja daude lokal mailan lanean trantsizio hori egiten eta elkarren guztien artean egin beharko duguna. Bestela galduko dugu, Europak markatzen duen bidea, baita ere gaur egun dagoen krisis klimatiko, pandemiak eta guzti hori esaten nahi dira, biodibertsitate falta bat dagoela, eta nekazaritza ekologikoekin zaintzen da biodibertsitatea, eta beste eredu honetan zaintzen dugu bai natura eta baita ere zaintzen dugu gizarteari ematen diogun elikadurak, elikagaiak. Eta zuek Zepaenetik zer da egiten duzuena zehazki? Ditugu 3 arlo bezala, nagusia izango da zertifikazioa, egiten dugun inspekzioak, egiten diren auditoriak, bizitatzen dira lur guztiak esateko eta konfirmatzeko
normatiba europea ekologikoena betetzen dela, ziurtatzeko ekologikoak direla, alde hori zertifikazioarena. Beste aldetik egiten dugun promozioa, sentsibilizazio promozioak gizartea ezagutzeko edo konsumitzailea ezagutzeko zer diren produktu ekologikoak, eta beste alde batetik daukagu proiektuak. Proiektu horietan egiten duguna da saiatu nekazari txikiak eta desberdinak estrukturatzen elkarrekin lanean ekoizten dena elkarrekin gizartea edo kaleratzea, ez? Eta hor egin ditugu proiektu desberdinak, alde batetik dago ekomerkatua, produktore elaboratzaileen salmenta zuzeneko ekomerkatu hori egiten dugunan geltokin, edo autobus geltoki zarrean lehenengo larun batean, hilabeteko lehenengo larun batean, bestite daukagu ekoalde, ere bai, txikien distribuzioko moduko elkarte bada, eta baita ere badukagu, orain ari gara egiten ere, almendran inguruko estrukturazio bat, asialdeko ere bai aziekin edo legumbrekin, bai garbantzoa txiribilokin, edo beste produktuekin laguntzen elkarlanekin ekoizpen hori aurrera ateratzen, edo gizarteratzen edo konsumitzaile eramaten. Eta orain, etorkizunera begiraz, baduzu zerbait planeatuta, ala zeintzuk dira hurrengo pausoak? Baduzu zerbait markatuta, ja? Ari gara poliki-poliki, eta niregu bai sensibilizazio hori handitu bai konsumitzaileen gana zuzenduta, baina baita ere ekoizleen artean, ekoizleen artean, bai gazteekin bide hori hartzeko, eta bai transizio hori, dauden nekazari transizio hori egiteko. Eta adibidez moduan, urte honetan hasiko gara proiektu bada mankomunitate handian egiten nahi den espaziotez, dela toki bat non gazteak probatzen duten nekazaritzako, abiltzantzako froga batzuk egiten duten, ia gustatzen zaien, ia bidegarria den, rentabilitatea den, ia gustatzen zaien, edo nola egin dezaketen lehenengo instalazio hori, adibidez moduan. Gaztei kostatzen zaie agian pixkat sektore honetan sartzea? Kostatzen zaie sektore honetan sartzea eta kostatzen zaie ere bai ekologikoan sartzea. Biak. Bi ereduak antzekoak edo diru laguntza berdinak eukita, ez ezagutzengatik edo gauza desberdinengatik eta bultzatu dalako eredu intensibo bat Nafarroan, eredu intensibora joeten dira. Agian ez, pentsatuz ekonomikoki errentagarriagoa dela. Hori da, imaginatzen dut arrazoi nagusia? Bi gauzak, errentagarritasuna eta lan aldetikan ere bai. Lana gutxigo edo errezago egiten da modu intensiboan. Orduan, zeintzuk esango zenituzke direla ekologikoan egitearen onurak edo zergatik, ez? Onurak nik uste dut bat da, nekazaritza politagoa da, ikusita natura, planeta, inguru giroa zaintzen dezula, handik ekoiztutako elikagaiak osasuntsuak direla, eta rekonozimendu hori eta elkar lan hori konsumitzaileekin ematen dizu poza handi bat ere bai, ez? Rekonozimendu hori, ez dezula gauzak gaizki egiten edo ez dezula kutsatzen edo gutxigo kutsatzen dezula, ez? Kontzientzia eta balore kontu bat. Bai, kontzientzia eta baloreak dira, bai. Eta astegun honetako azokan ze produktu mota aurki ditzazkegu? Azokan egongo dira produktu oso desberdinak, ez? Aukiko dugu olioa, aukiko dugu olioa, ardoa, garagardoak, gazta, eztia, barazkiak, pixkat denetarik, pixkat Nafarroan ekoizten den, esnea eta denetarik pixkat, bai. Eta egoera delaetan mugatu behar izan dituzue postuen kopurua, ala normal egintea? Normal. Zentzuen parkean egiteakin, haize librean toki desente dago, eta nik uste dut ez degula aukirolako mugak, ez? Pixkat, nahi izan duna etortzeko aukera eukidu. Horregatik agian erabaki duzue noaingo zentzumenen parkean egitea? Bai, iruditzen zitzaigun. Urtetan Iruñean egin izan duzu, bai, egin dugu autobus geltoki zarrean, eta hontan, ospakizun politagoa, eta COVID dela ere bai, pentsatu genuen hobeto, haize librean egitea, arriskoa daukagu gure guraldiakin,
Baina, nik uste dut ikusita markatzen du eguraldi ona, eta espero dugu hori eguraldi ona egitea eta jai giro polit bat egotea. Eta, espero duzu ere Iruñako jendea ara gerturatzea. Espero dugu Nafarroko osoko jendea hurbiltzea, eta Iruñatik hurbil gaude eta Iruñan edo Iruñerrian jende gehiena bizi denez, handik etortzea jende gehientxua, ez? Agian ez, geltokizarra erdian geratzen da eta errexagoa da bertara hurbiltzea, nahi gabe ere handik pasatzea, eta noain agian arrisku hori izan dezake. Arrisku hori daukagu, baina bertan dago, aparkatzeko tokiak daude, bila besak eta ze horiek ere badira, ez? Eta bizikletan ere hurbil dauka jendea, ez? Iruditzen zait ez dagoela hola urruti jendea hurbiltzeko. Eta orain datozen urteetarako aipatu ditugu, ez? Zeintzuk diren pixkat zuen erronka nagusiak eta zer da espero duzuena? Espero dugu, mendik urte batzutara, 25 urte gehiago jarraitzea ospatzen, eta 25 urte horiek pasata gero, ia gehienak nekazaritza ekologiko bat egotea Nafarroan. Orduan trantsizioa erabatekoa, ez? Espero dugu, ez, 25 urtetan nik uste dut, ohartuko garela denak zein den eredua eta noruntz joan behar dugun. Bide hortan goaz, ez? Momentuz ongi goazen esan daiteke? Poliki goaz, baina bidean ikuste dut eta denbora eta gertatzen nahi diren gauza nik uste dut arrazoia ematen digula ze bidea jarraitu behar den. Momentu batean ez, erabaki beharko da, ze bestela gian berandu izan da. Nik uste dut hori momentu importante bat dagoela, ez? Nafar gobernuari lantzen plan de fomento nekazaritza ekologikoana, nik uste dut hori tresna baliagarri bat izan beharko zula, eta PDR-a ere orain 2030 urte arte ari dira diseinatzen, nik uste dut kontutan hartu beharko dutela nola egin beharko zen transizio hori. Primeran. Ez dakitez, zerbait faltatu izan zaigun, esateko, ala besterik gabe, jende animatuko dugun. Hori da, jende animatu beharko dugu asteburu hontan noainara hurbiltzen, ez? Eta eguna on bat pasatzen. Denetariko joango da, ez? Animazioa, aurrentzako jarduerak, postuak ere, hitzaldiak. Publiko guztiendako daude hitzaldiak, daude tailerrak, nik uste dut egokia dela adin guztietako jendeandako aktibitateak egongo direlako. Orduan eguna pasatzeko, ez? Modu polita. Goiza arratsaldea bakoitzak erabakitzeko pixkat, baina aukera daude 3 egun horietan hurbiltzeko, eta nik animatzen dut jendea hurbiltzea parte hartzera, ez? Hortan. Primeran. Mila esker. Zuei. Tortzagatik eta primeran joan dadila. Eskerrik asko. Udalerrietako albisteekin jarraituko dugu. Holtzako zendean, 2021-22 ikasturterako jantokiko bekak eskatzeko epea zabalik da urriaren 10 arte. Informazio guztia udalaren webgunean aurki daiteke. Bestalde, irailaren 29an Ororbiako osasun zentroa itxita egonen dela jakinarazi dute, Orkoienen jai eguna dela eta. Eta amaitzeko, gaur eskubide sexual eta erreproduktiboak lantzeko topaketa eginen dute arratsaldeko 7etan Ororbiako kulturgunean, laztandu sexologiak antolatuta. Eskubide sexual eta erreproduktiboen letra txikiari buruz eta gorputzetan, nahietan, harremanetan, hezkuntzan eta osasunean eragiten diguten moduari buruz eztabaidatzeko eta hausnartzeko topaketa izanen da. Uharten, datorren larunbatean urriaren 2an Konserbando Memoria antzezlana eskainiko du El Patio Teatro konpainiak. Ondoren, talde artistikoarekin topaketa izanen da. Ikuskizuna 9 urtetik gorakoentzat dago gomendatua eta sarrerek 6 euroko prezioa izanen dute. Eta bestalde, datorren igandean, urriaren 3an, Mikel Esain omentzeko jaialdia eginen dute Ugarrandia kiroldegian. Talde kulturalek antolatutako jaialdirako sarrerak aurretik erreserbatu beharko dira online ala kulturetxeko atezaintzan. Iruñeko udalak eta Nafarroako antzerki eskolak antolatutako aurrendako antzerki testuen lehiaketak irabazleak zein diren erabaki du, eta 30. edizio honetan gaztelaniazko modalitatean
El niño que se escondía dentro de una caja de galletas sobra izan da, eta euskarazkoan This Dust testua. Biek 2.500 euroko saribana jasoko dute, udalak finantzatuta, eta beren obrak Nafarroako Antzerki Eskolako agertokian antzeztuko dira. Eta bestalde, gai aldatuz, gaur abiatuko da ikasturtea Iruñeko liburutegi publikoetako irakurketa eta zinema klubetan. San Pedroko liburutegi publikoko irakurketa klubeko lehen saioarekin. Joel Dickeren La verdad sobre el caso Harry Quebert liburuari buruz izanen da lehenengo saioa. Osasun segurtasuneko arauetan izan diren aldaketek, 18 irakurketa ikastaroetan, horietako 2 euskaraz, 2 zinema klubetan eta 2 solasaldi tematikoetan aurrez aurreko saioak abiatzea ahalbideratu dute. Eta denak normaltasunera itzuliko dira. Batzuk urtebeteko geldiunearen ostean, eta besteak denbora luzez online egin ostean. Une hauetan, leku libreak daude 5 irakurketa klubetan. Txantreako irakurketa errazekoan, Mendillorriko gaztelenazko 2etan, Milagrosako klubean, San Frantziskoko liburutegi publikoan eta Sanduzelaikoetan euskarazkoan zein gaztelaniazkoan. Kide berriendako tokia ere badago Milagrosako zinema klubean eta Sanduzelaiko liburutegi publikoko frantsesezko zinema klubean. Jarduera horietan parte hartzeko interesa dutenek liburutegira joan, telefonoz deitu edo eskaera mezu elektroniko bat idatzi besterik ez dute egin behar. Orain, Acción contra la Tratako kidea den Nagore Etxaburu etorri da gure platora. Kaixo, Nagore. Kaixo. Zer moduz? Ondo, hemen, aste honetan atope. Bai ez, justu gaur salerosketaren aurkako eguna da, eta orduan imaginatzen dut ez, zuentzat data garrantzitsua izango dela. Bai, azkenean, naizta gauzak beti egiten ditugu, egia da horrelako data konkretuak daudenean, ez? Aktibidade gehiago daudela beti horren inguruan. Eta, zuek, Acción contra la Tratatik zer da egiten duzuena? Orokorrean gure lana. Acción contra la Trata sortu zen duela 5 urte inguru, batez ere idearekin sentsibilizazioan lan egiteko, herritarrekin, maskulinotasun osasuntsuak sustatzen, harreman berdintasunen alde lan egiten bezala. Baina nahiz eta ida horrekin sortu zen eta horren inguruan lan asko egiten den, egia da, pixkanak hasi zela ere emakumeekin atentzio zuzenagoa izaten, eta alde hori asko garatu da. Orduan, hor bat zegoen emakume, sortu zen garaian, emakume talde txiki bat, batez ere jatorri nigeriarrekoak, hasi zirela, de hecho, autodefentsa feministako ekintza batzu egiten, oso ondo joan ziren, eta horren inguruan hasi ziren espresatzen edo eskatzen, nahiko luketela olako espazio bat edo talde bat edo. Eta horren inguruan, 5 emakume horien inguruan edasi zena, sortu zen Las Poderosas deitzen den emakume taldea, gaur egon direla 40 baino gehiago, orduan, nahiko ondo joan da. Eta egiten dugu lan asko talde hau bultzatzen, azkenan da empoderamentu talde bat edo. Lan egiten dugu formakuntza asko berdintasunaren inguruan, emakumeen defentsaren inguruan. Lan egiten dugu asko artea erabilita tresna bezala. Bai, negozu gero kontatzea izuet gehiago. Eta gero ere lan egiten dugu emakumeekin modu individualago batean. Beraien egunerokotasunan dauden behar desberdinai erantzuten. Hori, atentzio individualago bat, bai gauza konkretuetan, tramitetan edo lokese, eta baita modu atentzio psikologiko batetik edo. Horran pixkat, bi aldoi daude sentsibilizazioaren aldean, eta gero emakumeekin egiten den lan zuzena, bai taldeka, bai individualka. Eta nolako ikusten duzu egoera gaur egun? Bai sentsibilizazioaren aldetik, gizarteak orokorrean ulertzen dugu egoera hau, eta edo zer iruditzen zaizuen? Nafarroan, Acción contra la Tratakin lan egiten du Nafarroan,
egia da egoera aldatu dela eta gaur egun bagian ezagutza gehiago dagoela trataren inguruan, prostituzioaren inguruan gehiago hitz egiten dela, baina egia da oraindik dela zerbait oso impunidade asko daukan gai bat, oso normalizatuta dugu prostituzioa gure gizartean, esango nuke. Orduan, dauzkat ere datu batzu apuntatu ditu dela, bestela ez nintzen gogoratuko, balin bozu, igual pixkat ere kontestualizatzeko. Lila bat egiteko, ez? Ze punturaino erabiltzen honek Nafarroan? Bai, begira, Nafarroan hor lanokan apuntatuta, kalkulatzen da gutxi gora bera, egun egongo direla 700-800 inguru emakume prostituzio egoeran, batez ere jatorri nigeriarrekoak. Guk ere batez ere lan egiten dugu jatorri nigeriarrekoekin, ez ezergatik, baina azkenan horrela sortu delako taldea, ze asko ez da del boka-boka. Orduan, eta hori, gehiengoa 160 edo uste dela, dira jatorri nigeriarrekoak. Hori alde batetik, eta gero, azkenean hau dena balin badago da, dagolako demanda bat, eta kontsumitzen duten jende dagolako, daudelako gizonak kontsumitzen dutenak, eta horren kalkula izango zen gutxi gora bera, Nafarroan egunean 2.000-2.500 gizonek kontsumitzen dute emakumeak prostituzio egoeran. Horrek igual pixkat deskolokatu edo, harritu dezake, ez? Bai, edo behintzat situatzen gaitu bastante, ez? Ez dela zerbait abstraktua. Egunean 2.000-2.500 asko da, eta pandemian ez da jetxi. Konfinamendu zorrotzenan ez da jetxi. Eta 5 urtetatik, lanean hasi zinetenetik, aldatu da egoera hori? Aldatu da prostituzioa egiteko moduak, lekuak, de hecho, tendentzia azken urteetan eta pandemiarekin askoz gehiago da. Lehen igual prostituzioa zen gehiago klubetan eta ematen zen zerbait, eta gaur egun ari dena gertatzen da azken urteetan pisuetan ari dela askoz gehiago egiten. Horrek egiten duna da, askoz zailagoa izatea dena. Zeren da askoz ezkutuagoa eta zailagoa esku hartzea, zailagoa babesten ditu gehiago proxenetak eta babesten ditu gehiago bezeroak, kontsumitzen duten gizonak. Azkenean bestea zen mas expuesto, ez? Eta errezago kalkulatza eta dena, eta gaur egun pisuetan eskutatzen ari denez, zailagoa. Bai, zentzu horretan, bai. Así que bilakaera pixka bat gehiago hortik da. Aldi berean, bai gizartean edo igual badago pixka kontzientzia gehiago edo, baina, egia esan, oraindik lan asko dago egiteko. Horretan zabiltzate, ez? Bai, saiatzen. Adibidez, aste honetan horrekin lotuta pixka bat, jardunaldi bat egin duzue adimen osasunaren inguruan, ez? Prostituzioa eta salerosketaren eraginpean dauden emakume hauei, ez? Nolabait adimen osasun hori nola egin behar den, edo ze gabezia dauden hor, ez? Bai, jardunaldi hauek antolatu ditugu, esango ez naizela psikologa, berez igual hemen ari naizela sartzen nerea ez den esparru batean, baina, horrela, pixkat ezagutzen dudanagatik edo, azkenean harremana oso zuzena, ez? Prostituzioa edo trataren egoerak bizi izan dituzten emakumeak edo bizitzen dituzten emakumeen eta adimen osasunaren artean dauzkaten eraginak da oso zuzena. Azkenan hori ari gara hitz egiten trauma oso sakon batez, trauma oso egoera luzean, ez? Bai, hori da jasandakoa. Eta egia da, jasotzen duten arreta adimen osasunaren inguruan oso eskaxa dela, da zerbait azten ari dena. Dato bezala. Bai, egoera hau bizi izan duten emakumeen, 7%, asko jota 12 edo bakarrik jasotzen du arreta hori. Baita oso zaila da, zeren, gauza asko dauden astuta, hasteko emakume hauek, igual gu dugun idea dela, horrelako zerbitzu batera edo juten den jendea hori eskatzen duela edo deribatuta, eta klaro, sistema horrek ez du funtzionatzen, orokorrean. Oso zaila izango da, emakume hauek dauden egoeran. Ara joatea eta eskatzea, ez? Klaro, bai, orduan, alde bat, azkenan jardunaldi hau zen pixka bat kontzientzia hartzeko emakume hauen egoeraren inguruan, trataren errealitatea, prostituzioaren errealitatea, eta pixkat horri buruz hitz egiteko ze gabezia dagoen adimen osasunaren inguruan, zeren beharra oso handia da, zeren traumak oso sakona dira, dazkaten
sintoma psikopatologikoak oso fuerteak dira, bai fisikoki, loa buruko mina, zaleko arazoak, aparatu vaginalean, sintoma fisiko asko daude, baina psikologikoak ere ez, depresioa, antsietatea. Nazten dira, ez, oiek. Bai, klaro, dago dena nahastuta. Eta, azkenan, estres egoera oso handian bizi direla. No, igual pixkat horrela, zeren realitatea... Bai, eta ez dela tratagoera bizi duzu, prostituziogora bizi duzu bukatu da, edo ez, eta orduan daukazu sistema bat prestatua zuri bazituzun beharretan laguntzeko. Azkenan kontrakoa da, goza da, rediktimizatzen ditugula behin eta berriz. Zeren gauza askorengatik, azkenan emakume hauen egoera reala, dazkatela 10.000 traba eta 10.000 barrera. Orokorran situazio irregular, administrazio irregularran daude, horrek ekartzen dituen arazo guztiengatik, ez balin baituzu paperik ezin duzu lan egin, ez daukizu hizkuntzarik ezin duzu lan egin, ez daukazu ikasketarik, daukazu kriston estigma, daukazu kriston trauma, ez daukazu baliabide ekonomikorik, da, la pescadia que se muerde la cola zentzu guztietan. Ordan oso zaila da hortik ateratza, eta dazkate benetako trabak hori gauza konkretuetan, ez? Paperak, etxe bizitza, un problemon, ez daukat, da mafiak denbora guztian, ez dizkiete etxe bizitzak emango, kanbotarrak izateagatik, ordan ez daukate padroirik, ordan padroia lortzeko ordaindu behar dute, da bukle bat. Eta aldi berean, hori dena aurrekin behar diozu, zure adimen osasuna ez dena ondo, zuetza de ondo. Jardunaldi hauetan esaten zen adibide bat zen, niri balio izan zidana, pertsona bat, beste egoera batean, dagonan depresioarekin, antsietatearekin, estresarekin, ematen dugu baja, esaten dugu etxan gelditzeko, esaten dugu zaintzen dugu. Realitatea da kontrako emakume hauei exigitzen dugu eta eskatzen dugu lo que no está escrito. Eta egin behar duzu hori oso ez zaudenean ondo. Orduan, hori, rediktibizazioa oso handia dela, ez dela sistema ez dago pres laguntzeko edo sostengoa emateko, baizik eta kontrakoa da, beraien bizitza da borroka konstante bat. Eta horreko oso zaila egiten du prostituzio egoeratik ateratzea eta ez itzultzea, zen ez daukate beste aukerarik. Orduan zuen lana ere bikoitza izango da, ez? Ikusita dauden gabezia guztiak. Bai. Lana... Arlo guztiaetan aritu behar zarete, ez? Bai, azkenan pixkat... Da denetan egotea, bai, gauza konkretuetan, hori paperen inguruan, medikuekin lokesea, baina baita entzuten, formakuntza itinerariak prestatzen, bai, da pixka denetatik. Tardan zuen eskakizun nagusiak edo zeintzuk izango lirateke? Karo, hor... Asko ere, ez? Bai, alde bat, gizarte aldaketa bat, hori asko esatea dela. Baina, bueno, bai konkretuagoan, dagoen eskaera handi bat entidade desberdinen aldetik da trataren inguruko lege integral bat egotea, genero violentzian inguruan dagoen bezala, lege integral de violencia genero, berdina trataren inguruan, hori da gero eta eskaera potentago bat, hori, alde batetik, araudi aldetik, ez? Nafarroan adibidez, bai dago, trata bada delitu bat, baina prostituzioa, orokorran ez, hor beste tema handi batean sartzen gara, baina Nafarroan konkretuki bai badago legea esaten duena hori ere genero violentzia dela, baina praktikan normatibo horrek dauka oso, ez dakit, ez zititzatetzen. Ezin dela praktikotasun asko ez daukala, azkenean, gelditzen dela pixka teorian. Eta hori Nafarroa dela bastante pionero, zeren araudi hori ez dago leku askotan. Baina, azkenan, bai lege integral batek haian lortuko lukela gauzak pixka bat gehiago bateratzea eta presio gehiago egin alizatea. Hori alde batetik, gero, rekurtso askoz gehiago bai adimen osasunerako eta bai lan guztia egiteko. Zen azkenan hori, subentzioekin ezak zer, eta oso zaila da lanei ere kontinuidadea ematea. Bai, eta gero hezkuntza, hezkuntza zeren azkenan egoera hau dena mantentzen duena, da gizarte eskaera bat, sinai demanda, ez litzateke hau egongo, eta zentzorretan lan handia dago egiteko. Orduan,
ez dakit erantzutizu baina galdera, baina hortik. Orduan, bueno, gaurkoa bezalako ez, egun batean, imaginatzen dut eskakizun hauek gehiago zabalduko dituzuela, eta ez dakit baduzue planeatuta zerbait egitea hemen Iruñan ala Nafarroan? Bai, gaur justo kasualidadez ez, gaur badaukagu bai, ekintza konkreto bat. Esan dudan bezala, egiten dugun lanean Las Poderosas, emakume talde handi honekin, erabiltzen dugun tresna nagusietako bat lan egiteko da artea, modu desberdinetan. Empoderamendu bezala, beraien ahotsak entzuteko, beraiekin lan egiteko ere gorputza erabiliz, sentimenduekin konektatuz, aukera eskaini alditu arteak. Eta zentzu hortan, nahiko gauza egin dituzte, dokumental bat dago We Have a Dream duela pare bat urte egin zena, eta azken proiektua izan da, urte honetan egin dena, Suakairekin, egin dugu disko liburu bat, Libres para soñar, deitzen dena, eta dela emakume hauek beraien bizi esperientziak edo mezuak idatzi dituzte, horren relato batzu sortu dira, eta Suakairekin 5 kanta. Bai, 5 kanta emakume grabatu dituztena, Suakairekin, orduan hori dena batuz disko liburu bat sortu da, leku desberdinetan aurkeztu dugu, aktuazio moduan, eta gaur aurkeztuko dugu Katakraken, modu txikiago batean, formato txiki bat, azkenan, baina ongo dira hor emakume batzu berain testuetako batzu irakurtzen, musika pixka jarriko dugu de fondo, bideoklip bat egin dugu hori erakutsiko dugu, eta gero hor egongo gara publikoarekin hitz egiteko, galderak erantzuteko, eta denak konbidatuta zaudetela. 7 Katakraken. Eta gero salgai jarriko duzu ez? Salgai dago, bai. Lanik dago. Salgai dago, eta Katakraken ere erosi daiteke. Eta garrantzitsua da, ez? Kolaboratzea, aipatu duzun bezala, gabezia asko daude eta laguntza gehiegi. Bai, eta azkenan oso polita dela, realmente, esango nuke proiektu, lantxukuna gelitu dela, eta balio duela ezagutzeko hobeto beraien realitatea, eta benetan idea errealago bat eukitzeko zer den emakume hauek bizi dutena, bizi izan dutena, edo ze egoeratan dauden, baina aldi beran modu artistikoago batean edo oso modu kementsuan ere. Azkenean ausardia asko dago horri alde horietan, zeren ez da erresa horrelako gauza kontatzea, baina egiten balin badute da justu uste dutelako importantea dela gauza bet jakitea, justu aldatu alizateko, así que kriston indarra daukate hori egiteko, así que babes guztia, ongi etorria. Zuek somatzen duzue emakume hauek izaten duten evoluzioa nolabait edo zuekin harremanetan jarrita gero? Bai, poliki-poliki aldatze dira gauzak, simplemente hori azkenan 5 emakume inguruan hasitzen 50 piko izatea, talde hori ez? Bai, hori ja bastante adierazgarria da, eta hortikan talde txiki gehiago sortu dira, daukagu Kauillat deitzen den jatorri hizkuntza arabeko emakumeek pixkat hasitzen esaten ere beren espazioa nahi zutela, eta horren inguruan sortu zen talde hau, eta berdin, horreko bileran ginen 12 edo 10, eta hasitzen 4 ziren, edo bazkenan, gero ere sortu da beste taldetxo bat agentes de cambio ditzen dela, direla Las Poderosas hauetatik azkenan emakume bakoitza bere puntuan dago eta parte hartzeko modu guztiak ondo daude, baina talde konkretu hau da emakume batzuk lan egin edutena emakumen defentsan modu aktibago batean, aktibistago batean, eta horren sumitzen dute beraien historia edo bizi izandako historia edo, eta justu erabilien dute hori beste emakumei, beste neskei laguntzeko. Orduan talde txori ere oso lan potentea egiten egon da, kooperazioaren inguruan ere Nigeriarekin harremanetan, mai inguru askotan parte hartuz, egon dira unibertsitatean, parlamentoan, modu aktibago batean. Eta azkenan hori igual da gauza adierazgarriena, norbera bihurtzea aktivista edo hor dago kriston evoluzioa, ez? Eta hor da referente, azkenan gure lana da atzan egotea gehiago eta horri indarra ematea zu bihurtzeko zure historiaren protagonista eta nik ezin zaitut enpoderatu, beste emakume okerrago dagoen baten emakume batentzat bere egoerantzeko bat bizizan duna eta ikustea ze indarrarekin dabilen hori baino referente berik ez dago. Orduan azkenan hortik lan egiten dugu. Eta haiei espazioa eta ikusgarritasuna emanez.
Bai, hori da ideia, horren inguruan dauden 10.000 gora berekin eta trabekin eta hori dena, baina bai, horretik jarraitzen dugu. Bueno, orduan gaur liburu diska horren aurkezpena, ez? Egun Bai. berezi honetan. Eta hemendik aurrera beste 1000 proiektu, ez? Bai, proiektuak ez dira inoiz falta. Ez gara aspertzen lan honetan. Bai, ez dakit agian ez, ja bukatzeko, Bai, gehiago lasai. zuzatzeko, zerbait faltatu izan den, aipatzeko, Eulia. Ala bestera, Bueno. ez, ze mezu bidaltzea gustatuko litzaizukeen. Mezu, zaila da, oso panfletario balitzen da dena, baina azkenan, bai, esango nuke, kontu hartu dezagun, bizigaren lekuan daudela realitate paralelo asko, iruditzen zaiguna hemen ez dela gertatzen, hemen gertatzen dela, uste duguna baino asko zurbilago, eta modu batera edo bestera, azkenean gauzak direnan estrukturalak eta sistemaren gauzak, modu batera edo bestera denok babesten ditugula, denok alimentatzen ditugula, eta mierda bada hori hartza ez, baina azkenan egia da, eta, bueno, esango nuke hori bakoitzak ikusteko non dagon, zer babesten duen, ze harreman mota sustatzen dituen, eta hori, eta jatzarela joan behar ez dakin oraino edo aktibamente prostituzioan lan egitera, bueno, nik esango nuke hasi begiratzen norbera, ez? Eta esatin hori nire buruari, hasi nire gandik nik zer sustatzen dut edo zer egin dezaket, benetan uste dut hori oso importanta dela. Ze bestela saiatzen gara kanpotik gauza konpontzen, baino ez jarraitzen dugu, bai, eta arazoa bertan daukagu, bestela gauzabek ez dira hazten. Orduan lehenengo lana, Bai, norbarengan. eta gero informatzeko alden guztia prostituzioaren benetako egoeraren inguruan, zer implikatzen duen horrek, zer igual batzutan dazkago ideak, bueno, Nahasiak edo okerrak. Bai, esango nuke nahasiak okerrak edo oso teorikoak, baina hasten zarenan benetan errealitate praktikora, emakumearen bizitza realera joaten, prostituzioaren inguruan mugitzen den diru kantidade guztia, horrek dena mugitzen duena, trataren negozia da, igual orain lalio, baina uste dut dela mundu mailan bigarrena ematen duena, drogarena baino gehiago. Horran, pentsatu ezagun ze interes dauden atzean, eta pixkat hor kritikagoak izateko bezala, eta ez gaitezen gelditu defentsa teoriko batean, baizik eta sartu gaitezen ikustera benetan zer implikatzen duen realitate honek, zer den emakume hauen benetako egoera. Kasu gehienetan ez dute izango kriston diskursazoa, zeren kriston diskurso bat izateko ere aukera bat izan behar dituzu, maila bat izan behar duzu, hasi que, ez dakit, gehiago sakontzeko, eta horren inguruan bakoitzak bere iritzia. Edo kritikak, egitea bere buruari. Bai, hori esango nuke. Mila esker. Baturi. Eta primera nion dadila guztia. Eskerrik asko, bai, seguro. Beste bat arte. Berdin, eskerrik asko. Beno, gaurkoz hau izan da guztia. Mila esker hor egoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.